Gure historia ez dago egon behar luken liburu guztietan. Ez dago egon behar luken plaka guztietan, ez memoria gune guztietan, ez museo guztietan. Baina herriak ere badaki nola utzi historia. Grabatua airean, gogoan, memorian, gutako bakoitzaren barruan. Eta gure historia hor dago, herriak sortutako bertsoetan, herriak sortutako kantuetan. Kantu bat gara. Agian egun batez jekiko dira hasten ziren Matalasen azken hitzak. Gure izaitearen destino krudelean eraman gintuzten agian zugarra murditik, baga, biga, iga, laga, boga, sega. Agian zarauztik, ikimilikiliklik. Urepeleko hartzainari nonagoka ari ginela errezizkiguten titipuntak, eta ipurtzuloak burdinez lertu zizkiguten, ez dira betiko garai honenak oihukatzen genuela. Herriko bat eraman zutenean, harekin zeuden ondarrutarrak, boga-boga kantatzen hasi omen ziren, Altzateko jauna begira genuela, hor zela nonbait, bere lurrera itzultzeko zain. Horbaizetako armaolako ormazaharrek dardar egin zuten iratiko basoan, eta baso jarra kantatu zigun, zaindu maite duzun hori, zaindu maite duzun hori. Bere terretxe oetik atera zuten argi urdinez borda batetik bertzera zebiltzanek, gau amaigabe bat baino latzago, eta 100 urte baino gehiago ezagutu ditugu. Gernikako arbola da bombardeatua, euskaldunen artean guztiz maitatua, eta Gernikako hondakinen artetik eraman zuten lauaxeta. Goiz ederrontan erail behar nabe, idatziko zuen ziegan fusilatua izatera atera aurretik. Azken oiua, dana emon bihar jako maitedan askatasunari. Eta itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora garamatzatela ez dakigun ora. Gure seme-alabak itxasertzean eduki ditugu aingira eta itxastrikuen eskumendean. Agur Siberua, adios gaixo etxen dena, zaplasteko kazirti zarta aurpegi masailetan bota zuten lurrera ama. Oroitzen zaitudanean, sukaldean egoten zara eta guri begira, bido berman beltz, bilatzen eta suntxitzen. Aitarik ez dut, ama hiltzen ari, eta edozein herriko jaixetan gaupasa egin genuen bitartean, hil zuten beste bat, lehengo batean, kalearen erdian, Hotel Monbar, Campanadas a la muerte, Campanadas a morts, emaidazu eskua eta gertatu zeneko lekura eramango zaitut, baina etzaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea. Denbora aldakorrak, atxedenik angabe daraman bidea. Goizeko ordubietan esnatutzen gera, erropaz eta maitasunez beteriko zakuarekin joateko urrutira. Gure maitea isil-isili dago ziega barrenian, liurarik ez, zazpizenideko famili batean, arotza zen gure aita, orain 6 gara, un horrible sueño, hoi ama Euskal Herri goxua, mi cuarto en llamas, Hernani 1984, zaidago ama, zai aita, milak aldiz abestu dugu begiak lanbrotuta, eta hala ere maite ditugu maite gure bazterrak. Maite mintzen jarraitu genuen edozein herriko jaixetan, bai zindagizut izan zarela ene bizitzaren onena. Txantxibiri jo dugu mendira 11 manifestaziotan, Elorrixoko kalian, eta azken arnasa eman dugu itxasoari begira. Itxasoan, urak handi dire zatiturik gaudenentzat. Euskara da gure territorio libre bakarra, Telesforok esan zigun, zutitu eta euskaraz mintzatuko naiz nere hiltzailearen aurrean. Mors pour la patrie, euskaraz baizik etzakiten haiek, mors pour la patrie. Gure abuelek etzekiten euskaraz, baina bazekiten lauaxeta hil zuten eskuberdinek, hil zutela Federico García Lorca. Eta gu, vuestras nietas y nietos de Extremadura, gallegos, castellanos, maquetos, manchurrianos, de Andalucía entera como Marinaleda, gu los txatxos de vuestros genes, Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolas, Bahía de Pasaia da gure playa Girón, Compañeros poetas, eta Bobby Sands, eta irri egingo duten Irlandar emakumeen aurrak, gure mendekua ere badira. Eta berriz min hau, zeren eta bateko set iraueno, ez gara gu asetuko,
bat inon loturi deino, ez gara libre izango, horregatik zutitu eta euskaraz mintzatuko naiz nere hiltzailearen aurrean, eta jala ramala dantzatzen dugunean, hotz amaigabe bat baino latzago datorkigu, odolaren usaina, violentziaren erresumena. Ez dugu nahi horrelako zibilizaziorik, onar genezaken gure egoera txoriak kaiola bezala, baina egoak ebaki bagenizkio, etzen gehiago txoria izango. Beraz arrano bihurtu ginenean, kaiola utzi eta alde egingo genuen beldurrez, libro ginela sinestarazi nahi ziguten, baina luze gabe ohartu ginen, hanka arkaiz bati lotu zigutela, kate motz eta astun batez. Gu hemen bidean galduak ibiltzeari utzi gabe, esan zuen txirritak, La Rosa baino ederragoko gure 7 probintziak, 4 Espainian preso daudenak, 3 handitu Frantziak, gure ametsak, esperantza, egia, askatasuna, bakea, justizia, zenbakera, 4, 1, 3, 5, 7, zer egingo dugu? Alkarrio, alkarril, ez, hori ez. Begiratu maitea, hortzimugak zutan, gure begien zerutan, begiratu atzera mildegi ertzak, biziak, hilak, ametsak, orain mendeetako kanta erditu da, gure ordua heldu da, eta ez galdetu inoiz zer galdu genuen gure ametsaren bidean, orain itxasoa gara. Agian ekibokatu ginen hasieran bertan mundu ontara euskaldun sortzean, baina ez du ni sekula ene sorterri hautatu. Eta gaur hemen gaude 6 urtetan diren ondoren, 5 menderen ondoren, milaka urte eta gero, hemen gaude badakizue, denbora da poligrafo bakarra, eta hau da froga hemen gaudela, eta Manu Txau zioen Próxima Estación Esperanza, pasadu gure trenak, gure ametsen eraisten urtuaren aurrean, hemen gaude eta postutzen naiz, kantatzen duen herri bat, ez baita inoiz hilko, baina are gehiago, kantu bihurtu den herria gara, kantu bat gara, mendien artetik datorrena joaldun, itxasoko olatu bakoitzean ontzi, etxe utxetako hormetan, martxoak 3, martxoak 5, martxoak 8, entzuten duzue, melodia bat da, aire bat, arnaz bat, burdinen artetik iez eta jostari, sentimentu bat, ahoz aho, ura harri artean bezala iritsi gara, belaunaldiz belaunaldi, herri bihurtu den kantu bat gara, inoiz eta inork isildu ez duena. Agian egun batez jaikiko ginela esan zenigun matalaz, eta gaur 3 mendie eta erdi geroago, hemen gaude munduari esanaz, beste mundu bat posible dela, baita isildu nahi izan gaituzten entzat ere, denok gara mundu, eta horregatik diogu hemen gaudela, eskubal luzatuz, irribarre bat zabalduz, 4 haizetara, irri eginez, 4 haizetara, negua joan data, gora herria! Resolution. Ask prisoners. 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 Resolution. Ask prisoners.